Gauezo egitea hain da gauza ona. Mirestu egiten dut ala eiken dona. Aizu nerea ez taba horren sakona. Ez peloik egiten dazu kondotik broma. Hauxe da zure puntua. Ikusten da jenteak maite zaituela. Animatzera etorri ote da tropela. Naizta susmoa dedan gaurra ez dela. Jakindanok inguziz gustora naizela. Ta, Iker, zuretzako puntua. Saioa bukatu ta segidan parranda. Nik hori ez nekien posiblea da. Baina nik bihar partiduaren txanda. Ta egon beharko det ohean etzanda. Objeto zar bat horrek harri dit. Ez ona batek utxuna. Etxean behintzat ez aldaukiko horrelakoen bilduma. Gauza txiki bat esango dizut oraingo hontan laguna. Beti onera ekartzen altzu etxen behar ez ezuna. Badauzka teklan kolorekoak. Ta mila tono sonoron. Bat euki eta beti nahi izan. Hoi ditugu guk gehiago. Baliozkotzat ez baldin badu, argi esango dut klaro. Nere poltsikun sartuta eraman, behar detonek behar ez pado. Behar detonek behar ez pado. Atzo goizean jakin nuenik. Nere bizitzako drama. Nere ustetan beti egin dut gogor hornik alnuena. Baina atzo bertan nik ere baita galdu nun nere lana. Gaur ere inork enau naita, nator orain zure gana.